Foru Gobernuak gaurko bilkuran urtean hitzeko 11 milioi euro gastu konpromisoa hartzea onartu du, industria ikerketako eta garapen esperimentalako proiektuetarako. Deialdi hau, industria eta transizio ekologiko eta digital enpresarialeko departamentuak sustatu du, Nafarroko enpresa sarea dinamizatzeko eta gure erkidegoko lehiakortasun teknologikoa handitzeko. Erabaki hau, Nafarroko sektore estrategikoei lotutako eragin handiko IGGB proiektutarako aurreko astean aurkeztu genituen beste 15 milioiei gehitzen zaie. Guztira, beraz, 25 milioi euro baino gehiago bideratu dira enpresen eta eragin handiko ikerketaruntz. Baterako ahalegin horrekin gobernuak berretsi egin du Nafarroa berrikuntza eta garapen teknologikoko erreferente gisa sendotzeko apustua 23-27 legealditzarako programa akordioan ezarritako helburuarekin bat etorriz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.